Eta gero ja, alegatzen egoenien gerra ja, bueno, frente baina. Unutzu atorrela, batzetik etaren joia zen, hamamata, bakarrik gehitu zuen tiakandida, hauen gana hauek eta zaintzeko tiakandida gelditu zuen. Berak ez eta bena, guri itari zuen, eta mendiolatik beste datzu sartu zuen ginen falazioa. Da haure, joen zuen abainotik Zamudizon arte, da Zamudizotik gero Kastrajanar arte. Bian hioi, bestio bezala, saso baten etzakiat aikite zorrotzatik egin bueltau iten zala beze bat zela, da jakitera alabi ezelan dauen abainon arte gabez. Mutzatzera arte, zorrotzatik mutzatzera gabezek jabela, honetorri zen. Orinoko sartu barik hau esenien. Orino sartu barik jau zen ingetak. Eta gero Kastrajanan zelan konpondu zua zen, no? Badakik zua zen? Ez da, etxak izan, niba izan izan, haman Zamudizon da pasetan ginen da, gotzez da, esan zuen. Abintzetzien egon gina zen Zamudizon egon ginen denbora, baina gero Kastrajanak gauzei etxak izan. Da, kar, gero etorri zienien frankotarrok eta hartu abien hau, orduen atzera bueltu zua zen abainoan. Eta berriro joan zua zen bizitzera lehenko lekure? Hori, atzera bueltu zua zen, palazizan. Palazizan, aukia egin.